bakigu urteko egunik bereziena dela zuretzat. Bai, hala izan da, emozioz beteriko eguna izan da, pila bat disfrutatu dut, naiz eta, bueno, ez egunean ez egon. Sentsazioa, bueno, atzo baino hobeto aurkitu naiz, baina, bueno, hala ere lanian jarraitu behar dugu hobetzeko. Kulturreko maila oso maila altua da, baina zuek pixkanaka taldea eta zu ere hor zaudete. Bai, atzo bileran, bueno, esan nun, azkenean lehen urtean ustete, bueno, ezin genula espero hain aurrian egotea, atzore bai 40 pertsoneko txirrindularien taldean, 4 txirrindulari eduki genitun, orduan uste horrek demostratzen duela gure maila, pixkanaka hobetzen goaz eta hala jarraitu behar dugu. Orokorrean Euskal Herriko lasterketak beti sentsazio onak eman dizkezute, bai Durango, bai Euskal Herriko itzulia, Eibar eta Nafarro ere. Aurten ez duzu hainbeste burua erakutsi, gero egia da tropelean lan egin duzu handia, zer falta izan da akaso Euskal Herriko itzuli honetan? Bueno, Usoa eta biok Ardenetatik bueltan gaixorik egon ginen, aste bete entrenatu gabe egon ginen, antibiotikokin eta bueno, hori nabaitu egin da egun hauetan. Baina bueno, egunetik egunera hobeta aurkitu naiz eta bueno, espero bai Durangon eta Eibarren hobeto egotea. Durango da astea izten duen egun hori, beti berezia da, klasikoena da, eta lasterketari zaharrena, zer espero zu Durangotik? Bueno, guain gaur rekuperatu behar dugu egun hauetatik, eta gero ikusi behar dugu nola gauden eta astearterako taktika egin. Eskerrik asko. Eskerrik asko.